Kaixo lagun! Bideo hau, elkarrekin dantzan ekimena aurrera eramateko lagungarria izan dadin prestatu dugu. Gauzak, errazteko asmoz. Ea gustatzen zaizuen! Zein da helburua? Elkarrekin dantzan ekimenaren xedea, 50 edo 60 herri edota eskualdeetan, zuen laguntzarekin, 5.000 edo 10.000 pertsona inguru dantzan jartzea da. Nola egingo dugu? Gure asmoa da, herri bakoitzak ordu zehatz batean egitea dantza. 3-4 minutuko tarteak izango ditugu herri bakoitzean dantza egiteko. Adibidez, Agurainen, Tolosan, Lizarran, Urruñan eta Santurtzin 12 hasten bagera, 12 eta 4 hasiko gara Tuteran, Irunen, Ziburun, Gasteizen eta Lekeition. Noiz egingo dugu? 2022ko martxoaren 20an egingo dugu. 11etan hasi eta 12 aldera bukatuko dugu. Zertarako egingo dugu dantza? Elkarte eta voluntarioek gure gizartean dugun garrantzia azpimarratzeko, elkarteak eta voluntarioak zaindu behar ditugula aldarrikatzeko, eta herritarrak elkarteetan parte hartzera bultzatzeko egingo dugu dantza. Eta zergatik dantza? Kultura guztiek dantza komunitatea sendotzeko erabiltzen dutelako. Dantzak pozik jartzen gaituelako. Eta gainera, garai hauetan, elkarrekin dantzan jartzeko irrikitan gaudelako. Hortaz, dantzaren garrantzia azpimarratu, herritarrengana hurbildu eta dantza egitera animatu nahi ditugulako. Ekimenak jendea dantza talde, akademia eta elkarteetara hurbiltzeko balioko du. Animatu eta zabaldu. Ondo izan!